Zabalasa! Kaixo lagunok, ez asmatu zer egingo dugun gaur. Oso ondo, noski, gaur olentzerori buruz hitz egingo dugu. Horretarako hemen dugu ipuintxu bat, kutza berezi bat, sorpresa, eta 3 panpin, ezta? Nortzuk dira panpin honetakoak? Olentzero, oso ondo, olentzero txiki bat dugu hemen, polit-polita, olentzero ertaina pixuduna, asko pisatzen dago honek, oso polita baita, eta olentzero haundi hau, ez dauena pisatzen, baina sorpresa bat daukana. Behituko ditugu gure olentzeroak berriro. Txikia pipa dauka, oparitxo batzuk hemen, gehiago hemen atzean, makila, oioa, eta arrautza baita hemen botila, ezta? Abestiak esaten dagoen moduen, ertainak ere gauza bera. Botila, oiloa, arrautzak, eta honek opariak ondino ez ditu prestatu. Pipa baita, eta honek ez deko ezebez, baina sorpresa esan dugu daukala, ezta? Ondo jarriko diogu txapela olentzerori, oso ondo guapo daukagula hemen, eta ikusiko dugu ze sorpresa daukan olentzero handiak. Txikia eta hartaina alde batera utziko ditugu, eta gure olentzero sorpresa duna ikusiko dugu. Aber zer duzu esateko, olentzero? Kaixo! Eskerrik asko! Ba, gabon kantak dakizki. Aber, hasiko gara? Ba, entzungo dugu, ezta? Ai, zelan dantzatzen dagoen gure panpinak! Pipa mendeko baita? Ze polita lagunok, ba, egingo dugu gauza bat, abestiak hemen ditugula bata bestearen atzetik, egingo dugu ipuintxoa, ze iruditzen, hasiko gara. Hor usten dugu olentzero, eta gure ipuina ateratzen dugu. Olentzeroren opariak erantzgarriak, oixe ondo, erantzgarriak jarri behar ditugu. Ze ondo pasatuko dugun abestiekin, eta erantzgarriekin, hasiko gara. Olentzerok txandorrean lanean diardu. Hemen astoa, oioa eta ardoa, sagarra eta bokata. Oso ondo babilatuko ditugu honen erantzkinak. Gozaria. La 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 la. Ator, ze ondo olentzero abestiaren ostean, ator. Primeran, gu astoa itxasten dugu, eta jarraitzen dugu. Hemen dugu bokata, ardoa eta sagarra. Etzera. Eta oioak, falta zaizkigu aber oioak. Hemen. Jatera. Hoxe ondo, astoa, oioak, bokata, ardoa eta sagarra jarri ditugu, eta jarraituko dugu. Aurrek bidalitako eskutitzak irakurtzen ari da etzolan. Garo, guk bidaltzen dizkiogun eskutitzak irakurtzen ditu jakiteko zor nahi dugun, ezta? Opari modun. Aber zer dekogun hemen jartzeko sua, leioa, eta sagarra, eta banana, eta fruta ezberdinak. Venga, a ber. Sua, litzak lapun, gabon gaua poziki garo. Leioa? Oso ondo. Ia, urrengo abestia zein izango dan? Virginia Maite, ze ondo? Zenbat abesti entzuten ari garen. Jarraituko dugu. Fruituak faltatzen zaizkigu horri alde honetan, hemen dauz. Virginia Maite lotan da. Tamen, opariak banatu behar ditu, izarra dirdirka ageri delako zeruan. Gaua heltzen denean, olentzerok opariak banatzen hasten da. Ontza falta zaigu hemen, eta lafitoa opari honetan. Bilatuko dugu. Ontza hemen.
eta eguna. Hemen. Bracito. Zaila. Oso, no? Ba, hurrengo herrialdea, a ber. Zakua lepoan duela, menditik jaisten da herrira joateko. Ui, abesti hau ere amaitu zaigu. Zein izango da hurrengoa? Horra Mari Domingi da hurrengoa, ze ondo. Ia, jarraituko dugu. Olentzeroa apaintzeko bestaldera. Jarri behar dugu etxe honetan, ezta? Olentzerori ongi etorria emateko. Astoari opariak. Hemen. Eta amaitzeko esan dugu ontza txikia. Hemen. Oso ondo. Bueno, jarraituko dugu. Tira, batzuetan saia da igotzea, klaro. Olentzero, Leiotik, Tximiniatik, aldagoen tokitik sartzen da gure etxeetara, ezta? Altuenak dausenak, basaiago, noski. Hala, jarraituko dugu. Eskerrak, astoaren eta animalien laguntza daukana. Oparitxo batzuk. Hemen, eskuan, darama. Eta loretsu batzuk hemen. Eta bestia amaitu zaigu. Ia zein dan hurrengoa. Mesias sarritan abestia oso ondo, primeran. Jose ondo pasatzen dugun hemen abestiekin, erantzkinekin. Eta azkenik jatetzea. Bueno, horri alde hau ere. Prest dugu. Olentzerok zuaitz ondoan usten ditu opariak. Horretarako guk usten dugu etxe barruan zuaitz bat, batzuk txikiagoa, beste batzuk handiagoa. Baina ia gehienok ez, jartzen dugu zuaitza edo beste zehozer, eta bertan jartzen ditu olentzerok opariak, oso ondo. Hemen dugu galtzarri batzuk, kanpaiak eta lur panpina. Galtzerdiak. Kanpaia. Eta berriro amaitu zaigu abestia. Ia, bai noski gustatzen zaigula, olentzero noski baietz. Ia hurrengoa. Haurtxo maite. Oso ondo, gu jarraitzen dugu. Kanpaiak eta elur panpina falta zaigu. Elur panpina. Bueno, hemen ikusten dugu zuaitz apaindua eta opariak behan. Oso ondo, azkenen gorri aldean dugu, olentzeroia neke opari guztiak batu ostean. Gau luzea izan da atzeden hartzeko ordua, iritsi da noski baietz neke bukatzen dago olentzero. Tamen dago astoa gazlo egiten, sagutzua bere panpinagaz kajoian lo egiten, argia eta ontza baita lo danok dauz neke. Jarri behar dugu astoa. Jarri behar dugu arratoia, sagutsua hemen. Eta argia. Baina ze ikusten harinaz. A ber, jarriko dut argia eta orain kontatuko dizuet. Zer dekago hemen? Erantzkin bat jarri barik. Bilatu behar dugun ondoan, Hartuko dugu lehenengo eta behin.
eta horriz joango gara urrengo abestiarekin. Gabaren erdia da urrengo abestia. Bueno, hemen ez dugu izarra, ezta? Ikusten duzue? Hemen Olentzero ondino lanean diardu. Hemen esan dugu eskutitzak irakurtzen zegoela. Hemen, klaro, opariak banatu behar ditu, izarra dirdirka ageri delako zeruan. Hemen dugu gure izarra dirdirka. Izarra dirdirka agerri da, eta berak opariak banatzera doa, herrira jaisten da, herrian apainduak dauzen etxeak ongietorria emoten diote, etxe batzuetara kostatzen zaio heltzea, baina, astoa eta bere lagunen laguntza dauka, zuhaitz azpian jartzen ditu opariak, eta bukatzeko Olentzero neke deskantzatzera doa urrengo urtera arte. Lagunok, hau da gure ipuina, zoragarria izan da. Nik uste primeran pasat behar da izan duzuela, ezta? Gu behintzat, bai. Orain beste gauza batekin jarraituko dugu. Lagunok, liburuzka alde batera utzi dugu, eta orain Olentzeroan abestia entzuten dugun bitartean ikusiko dugu zer dagoen kutsatxu sorpresa honetan, ezta? Ia zer dugun. Hola, zer da hau? Zelako beldurre. Puzlea da. Saia, eta beste gauzatxo bat gero ikusiko duguna. Hori geroko. Ta zer dekogu hemen? Ene bada. Olentzero eta Mari Domingi direla uste dut, baina puzle egin behar dugu. A ber, hau handiagoa da Olentzero izango da, eta txikiena Mari Domingi. Lasai, nik harine egiten dut, badakidalako nola dan, Bestela, kostatuko zitzaidan pillo. Hemen dugu Olentzeroren kamiseta, hile hau da Mari Domingirena. A ber, sartuko dugu. Mari Domingi, iskat. Hola, eta Olentzeroren hilea. A ber, Olentzeroren bizarra. Eta hemen bi hau ditugu, bata Olentzerorentzat, eta bestea Mari Domingirentzat. A ber, Mari Domingiren zapia, alkondara, saia, eta Mari Domingiren goiko partea gutxi gora bera badugu, falta zaigu. Hoxe saia, Bale, Olentzeroren goiko partea bukatuko dugu orain. Alkondara eta zapia. Txapela falta zaio, noski baietz. Eta prakak egingo ditugu. Olentzerorena, grisa, Mari Domingiri, gorri iluna egin diogu gona. Opari poltza hau eskuan jarriko diogu eta pipa baita. Prest, hona hemen Olentzero eta Mari Domingi, bai? Begiak margostu dizkiegu eta kola emon diegu. Holan, moztu ditzakezue eta etxea apaintzeko erabili. Eta apaintzeko kartoimea erabildezakezue guk erabildugun moduen, edo beste gauza batzuk, adibidez, feltro. Bai, feltroa erabilita, dekogu hemen Olentzero bat egin da. Ze polita ezta, Olentzero hau. Hau, gure laguna Itzik bidali digu, bai? Eskerrik asko Itzi, Olentzero polit honengatik, Mil esker. Beno, Olentzero, gu bukatu dugu bideoa. Nahi duzu zeo sarrezan? Primeran ibili nahi. Gustuko dut zurekin abestea. Berriro elkarri guztia espero dut. Gero arte. Agur, Olentzero, gu ere primeran pasatu dugu.
Ta badakizue lagunok, gustatu bazaizue, jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!